San Pedro jaizetan lehengo bidar emakume batek dantzatu eban katxarrankia. Lekitxoko nazioarteko kale artien jaizaldiza ustaien 8, 9 eta 10 egingo dugu. Antiguako ama, Carmengo ama eta Basotxo kalien berrurbanizazioa lizitaziora atara dau udalak. Aldi baterako igerilekuko sorosle eta sorosle monitorien ordezkapenak eitzeko lan poltzien deialdia zabaldu da. Astebururako udako girua itzuliko da. San Pedro jaizak ospatzen gagoz egunotan, eta urtenguan sorpresa bat be euki dugu. Lehengo bidar emakume batek eindau katxarrankia San Pedro egunian. Eta baitza kilinkalia, emakumien aurreskua, eta danborradia be ikusi izan doguz azkan 2 urtietako utzunia eta gero. Aurtengo jaizetan, gainera, ospakizun bereziza be euki dugu. Izan be, Mirenagur Meabe Plaza Lekitxoko ohorezko herritxar eta alaba kutxun izendatu eban udalak ekainen 28 eindako ekimenian. Gogoratu San Pedro jaizak ez dizela oindik amaitzu, eta barizakuan eta zapatuan be hainbat ekintzeukiko doguzela. Aste bat baino ez da falta kaleka heltzeko. Lekitxoko nazioarteko kale artien jaizaldiza ustaien 8, 9 eta 10 eingo da, eta ikuskizun paregabiak eskainiko gaituz. Antzerkizak, klaunak, pirotekniza, malabarak eta gogoetia eragingo gaitzuen ikuskizunak ikusi halko dira. Horren artean, Lekitxoko diabruen 10. urteurrena ospatuko da zu eta argi ikuskizun erraldoi bategaz. 3 egunetan ziar, 14 ikuskizun eukiko doguz Lekitxoko kalietan ziar banatuta, gustu eta adin guztizetarako egitxaraua eskainitza. Kalekaren egitaraua eskuragarri daukazue udal eraikinetan eta kaleka.eus orrialdian. Eskuratu zeuria eta satoz artiakin gozatzera. Lekitxoko udalak, Carmengo ama, Antiguako ama eta Basotxo kalien berrurbanizazioen lizitazioa atara dau. Aurretik, auzokidiakin bilera zabala izan, proiektuen berri emon eta euren ekarpenak batzeko. Herriko beste hainbat kaletan eindan antzera, irisgarritasuna, ur-horniduria, argitxeritza publikua, edota saneamendua barrizteko eta hobetzeko lanak egingo dira. Lizitazio hau, 1.176.604 eurotan baloraten da. Lanak udazkenian hastia espero da eta 8 hilabeteko iraupena eukiko dabe. Proposamenak ustaien 20 arte aurkeztu halko dira lekeitio.eus orrialdeko kontratatzailearen profila atalian. Lekitxoko udalak igerilekuko sorosle eta sorosle monitorien ordezkapenak eitzeko lanpoltza barriz egingo dau. Hautagaizak gitxieneko baldintzak bete biharko dabez, egin biharrak eitzeko gaitasunak daukezela baiestatzeko. Egin biharren artean urrenguak dagoz.
erabiltzaileen segurtasuna bermatzia, instalazioietako arauak azaltzia eta betearaztia, eta istripu edo larrialdi egoeretan erreskatiak eitxia. Hautagaizak dokumentazio guztia Lekitxoko udaleko bulego orokorrian edota kiroldegiko buleguan aurkeztu aldabe uztaien 12ko eguerdiko ordu bizak arte. Oinarrizak lekeitio.eus orrialdian topa leikez. ¡Córtate el pelo, muñeca! En ese instante vi cómo ese joven delgaducho se transformaba en un superhéroe. Elvis. Filmak Elvis Presleyren bizitza eta musika aztertzen ditu Tom Parker koronelarekin bere manager enigmatikoarekin duen harreman korapiltsuaren prismaren bitartez. Historiak Presleyren eta Parkerren artean zegoen dinamika konplexuan sakontzen du eta erdi-erdian Priscilla Presley dago, Elvisen bizitzan eragin handiena izan zuen pertsonetako bat. El mayor espectáculo del mundo. Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Gaur, udazken itxurako eguraldia eta temperatura maksimuak 15-20 gradu artekoak izan dira. Arratzalde amaierarako atertu eta poliki-poliki odeitzia saretuz junda. Bizar, uda giruagaz hasiko dugu uztaia. Odeiguniakin argitzuko dau egunak. Goizak aurrera eginala, odeitzia desegin eta eguzkitzu gelditzuko da. Itxura politxa hartuko dau eguraldizak eta temperaturak nabarmen egingo dau gora. Zapatuan, goizian goizetik, giro eguzkitsua nagusitzuko da eta temperatura maksimuak gora egingo dabe. Arratzaldian, aisia iparraldetik finkatuko da eta behodeizak ugarituz jungo dira. Gaberako zerua ia erabat lainotuta gelditzu arte. Domekan, barriro be, udako girua nagusitzuko da. Temperatura maksimuak pare bat gradu bajatuko dira aurreko egunekoakin aldaratuta, baina giro ederra espero da. Zeruan, goizian odei ondar batzuk egongo dira, baina segitsuan desegingo dira. Arratzalderako, baina, bero odeizak garatu eta ekaitzak jo aldau. Urrengo asterako, udako giruak jarraipen eukiko dau. Goazen argazkizakin. Inigo Kaltzakortak portutik egunsentiko argazki ederra hau bialdu gaitxu. Beste argazki ederronek Jose Luis Kortak bidealdutakoak. Amaitzeko, Ziprik kaxarranka eguneko argazki eder honekin bagoiaz. Ederra izan zan kaxarranka gainean ane maruri ikustia. Dudabarik, atzokua egun historikoa izan da Lekitxarrentzat. Zorizonak ane. Irudi ederronekin agurtzen gara. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo aster arte.